ongitazu. Ni ondo, bai. Alai, baina mauzu denetarik, ze pasada. Bai, daneti da hemen. Osa, que gaur etorri naiz magoa izatera. Zu magoa zara, ez da? Saiatzera igual, ez? Saiatzera. Aber hartzen dago. Aurpegi hau sortzean nahiko magia da, ez? Osea, momentuz zukingo duzu magia. Bai, badezu, bai. Venga, ba ikastera. Zer egingo duzu? Bitu, ekarri ditut txampon batzuk eta baraja bat zen nahi badezu. Txampona. Txamponekin hasiko gara. Beti txampona, claro. Bitu, dira, lau txampon, bai? Txampon txinatarra, bitu, erakutzen nahi badezu kamarari. Ba, euroan moduan, baina, zulo batekin erdian, hor, mesedez, ideia da esku batetik bestera, banaka txamponak egan, airean, iristea. 3 oraindik bidaiatzeko daudela, eta bat egin duela oraindik. Bigarrena entzun egiten. Eta azken egingo dugu zure eskuetan. Orduan, zabaldu horrelan eskua. A ber. Dituen bat, Bai. 2, eta 3 argi eta garbi. Itxi eskua poliki, eman buelta eskuari. Sentitu duzu? Bai. Ez, oraindik ez. Bale, zu ez. Karo, dudak, horregatik handudak, ez? Zalantzak nezka, bai. Ez, hemen egietan bakarrikan ez martezu, bestela ez. Nire eskutikan, zure eskuara orain bai, sentitu duzu? Ez. Ez, hori da magikoa, ez sentitzea, tala ere, iristea. Lau txamponak. Eta hau irakatxiko diazu? Hau igual, hau... Hau ya da profesionala, Bai, claro. hau lehenko truko moduan nahiko zaila. Nahiko zaila, bai. Erakatxiko dizu bat, niri umeekin gustatzen zaila egiten. Vale, moztuko dugu eta... Sekretu guztia saldu eta... Vale.